Lehendabiziko lankidetza hitzarmena sinatzen dugu Eusko Ikaskuntza eta Eudelen elkartearen artean, eta pentsatzen dugu oso baliogarria izango dela Euskadiko udalerri guztientzat, ez? Izan ere pandemia garaian ere konturatu ginen beharrezkoa zela, tokiko politikaren egunerokotasunari gehitzea, zientzia eta ezagutza. Eta hori da hain zuzen ere egiten duguna hitzarmen horren bitartez, ez? Batetik udalerriek ere erakusten dugu eta eskaintzen dugu behatoki eremu bat, errealitatea ezagutzeko, eta bestalde batetik ere Eusko Ikaskuntzak ezagutza eta zientziaren ekarpen baliogarria egiten du, epe luzerako ikuspegi bat izateko eta hausnarketarako tarte bat izateko, ez? Beraz, Eudelen aldetik ere oso pozgarria da horrelako hitzarmen bat sinatzea, estutzea harremana Eusko Ikaskuntzarekin, eta bereziki izatea tarte bat hausnarketarako, epe luzerako ikuspegi bat izateko, eta Euskal udalerriek jorratu behar ditugun trantsizioak ahalik eta hobekien erantzuteko.